Soy Susana Cárcamo y estoy trabajando con SEO BirdLife en el proyecto Montes Vivos. Aquí estamos en Navarra, en el norte de Navarra. En el castañar en el que estamos nosotros ahora es un castañar muy viejo, que tiene los árboles, ya veis, son árboles muy grandes, que tienen varios cientos de años. Y justamente en este castañar no se ha hecho ninguna corta ni se ha intervenido en más de 80 años. Esto es bueno por un lado, porque en esa época se transmitieron muchas enfermedades, bueno, la tinta y el chancro básicamente, que entraban por las heridas que se hacían al hacer las podas. Como aquí no se hicieron, la incidencia de la enfermedad es bastante baja, pero lo malo es que los árboles están fuera de lo que se llama el turno de corta. Entonces les tocó ser podados hace años, no han sido podados y tienen unas ramas muy grandes. Entonces nosotros en el proyecto hemos traído un arboricultor experto, nos ha hecho un estudio y hemos decidido sobre qué árboles intervenir, cómo intervenir. Lo que hemos decidido es aligerarlos un poco para quitarles peso y garantizar la estructura. Y además en algunas zonas hemos intervenido sobre la masa, porque lo que les pasa a estos árboles es que se cierran mucho y pierden la capacidad de fotosintetizar. En estas cortas hemos tenido mucho cuidado de respetar siempre la madera muerta que generan los árboles viejos, porque la madera muerta es fuente y garantía de biodiversidad. Y esta biodiversidad es la que hace que este ecosistema sea rico y pueda mantenerse y tener la estructura necesaria para hacer frente a las enfermedades y para tener una buena productividad. Mendi garbien proiektu oso ona izan du da guretzat, eta onurak lehenbiziko garbiketa, zolen garbiketa izan du da, hori oso garrantzitsua da, eta gero bigarrena gaztainak kimatzeko kontu hori ere oso ongi atera da. Beldur pixka baenun lehendabiziko gaztain zarrak nola erantzun gote zuten, ino oso ondo berritu dire, eta alde horretetik pozik. Eta orai, asko lagundu digu proiektu honek gu pixkat kontzientziatzeko eta nola kudeatu eta gauza hori egiteko pixkat esnatu gaitu nolbait esateko. Egile esateko etorkizuna garbi estetik ikusten. Bakarrikan guk egiten alduguna, gure adinekin eta beste kontuekin, da pixkat antolatuta utzi, preparatuta utzi, gure umiendako edo oigendako pixkat prestatuta utzi. Alde batara itxaropena badet jarraituko dutela, eta horrekin gelditzen naiz, itxaropen horrekin. Nahi nuke jarraituko balute, gustora geldituko nitzake. Ni Akaitz Sarasolan Jugertza naiz, Lizartzan gaude eta konkretuki Koateko gaztainarin. Kudeaketa mota da pixkat nahiko frikia naiz, garai bateko kontuketa jakinen betidanik, eta garai baten gaztainari hau kudeatzen zuten pertsonakin, familiarrakin noski, hitzeiten ibili izan naiz urte askotan jakiteko garai baten nola gestionatzen zen, nola kudeatzen zen gaztainari hau. Saiatu naiz jakintza teoriko guztioi praktikara ematen da, orduan hemen ematen den kudeaketa da pixkat garai bateko tradizio hortan edo jakintza tradizional hortan oinarrituta, eta gero nik nire ikasketatatik ikasi detena eta ja esan dezakete baita nire esperientziatik ikasi detena de baita aplikatzen. Helburua oso sinplea da inguru honen kudeaketa potolo bat esateagatik sostengarria edo bai, paisaia kultural hau mantentzeko, eta ez gaztainadian bakarrik, baizik eta inguruan dauden Borda, Belaz, Soro eta Sagastitan, eta konkretuko gaztainadiana izango zen, iruditzen zaitelako dela oso garrantzi oso handia ukizun ekosistema bat edo ustiapen sistema bat,
gaur egun erabat ahaztuta daukaguna, eta nire gaztainadia gaina bastante egoera honen zehola kokatuta, egoera honen zehola ikusita, ez galtzeko helburuarekin. Honi gehitu behar zaio, ustiapen sistema guztitan bezala, daola ondare kultural bat, ondare genetiko bat, eta kasu honetan gaztainadiko arbola zaharrenetan dauden variedadek dian nire kapritxoa. Orduan, helburu nagusia da ondare genetiko hori ez galtzea. Nei iruditzen zait olako iniziatibak oso egokiak diela azkenen, gaztainaren kasun adibidez, ustiaketa mota tradizional bat balioan jartzen laguntzen dulako, gure kasuan behintzat, Gipuzkoa, Bizkaiako errealitatean behintzat gaztainadi horiek ez dauketelako inongo etorkizunik, iaia esateko. Eta iruditzen zait olako proiektukin ateatzea daudela iniziatiba batzuk gaztainadik balioan jartzeko eta gainea ustiapen jasangarri bat bultzatzen dutenak, eta nire iruditzen zait personalki olako ustiapen sistemak bilatzen jarraitu behar dela, bai gaztainadin kasun eta bai beste ustiaketa motan kasun. Orduan olako iniziatibak iruditzen zait hortan laguntzen dutela eta bidea irikitzen laguntzen dutela. Etorkizuna uste ilusioak inbedatu behar dela beti. Gaztainondoak konkretuki bere arazoak ditu. Arazo gehien hauek nik esango nuke teknikoki soluzionatuta daudela. Orduan, praktikara ematea da zailagoa edo helburu izan behar dunak, eta Montes Vivosek adibidez nik uste hortan laguntzeko ahalmena daukela. Eta etorkizuna nik uste dela gaztainadin eta gaztainan etorkizun oso oparo bat edukiko dutela, azkenen dalako elikagai bat, potentziala handia daukena eta ez zaiona eman merezidun lekua. Hoi gaztainadi guztien konkretun. Eta nerea, ni bizi naizen bitartean hemen zaintzen saiatuko naiz, eta egia da bai gustatuko litzaitekela nik ezin detenen beste mate zaintzea, eta azkeneko gutxinez 3 mendetan hemen lan egin duten pertsona guzti horien oroimena jarraitzeko, gaztainodonek bizi jarraitzea.